Kaixo egunon, ni Eider naiz eta Biofisika Institutoan lan egiten dut. Gaur etxean egin dezakezuen esperimentu bat erakutsiko dizuet. Esperimentu honetan sustantzia ezberdinen pH-a neurtuko dugu. pH-a azidotasuna neurtzeko eskala bat da, batetik 14ra doana. Bat oso azidoa izanik eta 14 oso basiko. Horretarako behar duguna da asa gorria, mortero bat, koladorea, eta hodi batzuk, hodiak edo edalontziak izan daitezke. Esperimentu honen lehenengo pausua, asa gorriaren zukua ateratzea da. Eskularroak ipiniko ditugu, asa gorria asko zikintzen duelako. Zukua ateratzeko, hosto batzuk moztu eta zati txikitan apurtu. Behin zati txikiak ditugula, morteroarekin zapaldu. Zukua errazago ateratzeko, ur pixka bat gehitu ahal diogu. Oso ondo, asa gorria ondo txikitu ondoren, zukua kolatzen dugu, edalontzi batetan. Honekin nahiko. Asa gorriaren zukua kolore morekoa da. Hurrengo pausua kalibrazioa egitea da. Horretarako, pH ezaguneko 8 sustantzia ditugu. Sustantzia horiek ordenatu ditugu, oso azidotik lehenengoak, oso basikora, azkenengoak. Ikusiko dugu nola erreakzionatzen duten sustantzia hauek asa gorriaren zukuarekin nahazten ditugunean. Hasiko gara sustantzia oso azidoarekin. Zukuaren tanta gorri batzuk bota. Nahazten dugu, eta ikusten dugu hartzen duen kolorea larrosa dela. Bigarren sustantzia azidoa ere. Aurrekoa bezala kolore larrosa hartzen du, baina tonalitate more batekin. Sustantzia hau neutroa da. Hartzen duen kolorea urdina. Basikoa, urdina. Eta kasu honetan oso basikoa da, pH-a 10-tik gorakoa. Kasu hauetan berde bilakatzen da. pH 12, berdea ere bai. Eta azkenengoa, pH 14. Ikusi dugu, pH azidoetan kolore larrosa hartzen du. Neutroetan urdina. Eta basikoa bada, berdea. Zergatik? Asa gorriak badauka pigmentu bat, antosianina deitzen dena. Antosianina pH-arekiko sentikorra da. Hau da, pH-aren arabera kolore bat hartzen du edo beste bat. Horregatik erabiltzen da pH-a neurtzeko. Orain zuek etxean frogatu, ospinarekin, lisibarekin, sodio bikarbonatoarekin, eta ikusi ze pH daukan sustantzia horrek. Zientzian horrela lan egiten dugu askotan.
frogatzen, jolasten, sustantzia ezberdinak nola reakzionatzen duten ikertzen, hori da zientzia egitea azken finean. Esan dugun bezala, esperimentu honetan sustantzia ezberdinen pH-a neurtu dugu. Eta zergatik da garrantzitsua pH-a? Gure gorputzean adibidez, pH-a orekan mantentzea ezinbestekoa da gu bizirik mantentzeko. Gure gorputzeko pH-a normalean 7,25an kokatuta dago, hau da, neutroa. Baina liseriketa egiteko, urdailean pH oso azido bat izan behar dugu, batekoa. Bestela ezin dugu elikagaien liseriketa egin, eta hilko ginateke. pH-a kontrolatzea laborategian ezinbesteko faktore bat da. Gu normalean zelulekin lan egiten dugu, zelula kultiboekin. Kultibo hauen pH-a kontrolatzea eguneroko lana da, bestela hilko dira, eta erreakzio kimikoak oztopatuko ditugu.